Kaixo, lagunak, gaur egiako liburutegian nago. Lurkorta naiz, ipuin kontalaria. Egiako liburutegia egiako kulturetxe barruan dago. Kulturetxe barruan gauza desberdinak daude. Tailerrak, aretoa, ensaiugela eta liburutegia. Liburutegia haur eta gazten saila alde batean dago eta helduena bestean. Jakina, adin guztietarako liburuak, ipuinak, bideoak, musika, komikiak daude bertan. Eta gaur, ona, ipuin bat kontatzera etorri naiz. Barbantxo. Barbantxoren historioa. Behin batean, ama batek, edo neska batek, bil batek, seme-alaba bat izan nahi zuten. Eta garbantzuak jaten ari zirela, bazkaltzeko orduan amak esan zuen. Berdin zain, garbantzu bat bezain txikia baldin bada ere. Eta handik gutxira, seme bat izan zuen. Txikia, oso txikia zen. Horren txikia zen, Barbantxo izena jarri ziotela. Amak mendian egiten zuen lan, eta aitak etxean, etxeko lanak egiten. Zer egiten da etxean? Garbitu, txukundu, janaria prestatu, dena, aitak egiten zuen. Amak, basoan lan egiten zuenez, aitak egunero, bazkaria prestatu eta eramaten zion. Baina egun hartan aita, ez dularekin eta buruko minez eta egon, gaixo, edo, ez zen ondo sentitzen eta orduan esan zion Barbantxo, oi Barbantxo, ez dakit gaur amari janaria eraman ahal izango diodan. Lasai eta, nik eramango diot. Zuk? Bai, ne handia nahiz dagoeneko. Aitak eta Barbantxo, elkarrekin, bazkaria prestatu zuten. Zer prestatu zuten laguna? Zer da gehien gustatzen zaizuena? Makaroiak? Oso ondo. Saltxitxiki, oso ondo. Gazten gabe. Eta edateko, ura, primeran, hori prestatu zuten. Makaroiak, eta saltxitxak, eta ura. Eta Barbantxokten hartu zuen saski batean, eta abiatu zen poz-pozik bere abesti maitagarriarekin. Nik Barbantxo naiz, txikia naiz, kontu zibili, eta ez zapalduri. Nik Barbantxo naiz, txikia naiz, kontu zibili, eta ez zapalduri. Barbantxo bazi joan mendialdera amari bazkaria eramatera, baina bapatean euria hasi zuen. Euria, noski, Barbantxorentzat euria piztina bat bezala da, itxaso bat bezain handia, beraz, han baratza baten aurrean aurkitu zenean, tipulina baten azpian ezkutatu zen. Eta gero letxuga baten azpian ezkutatu zen. Eta gero letxuga baten azpian babestu zen. Eta gero beste, han aurkitu zituen barazki guztien azpian bata bestea, eta azkenean leher eginda letxugaren azpian babestu zen. Eta nekatuta zegoenez, lotan geratu zen Barbantxo letxugaren azpian. Berehala, Beia agertu zen. Eta Beiak gosea zeukanez, azenarioa jan zuen, tipula jan zuen, patata jan zituen, eta letxuga ere jan zuen, porruak ere jan zituen. Baina letxuga jan zuenean, Barbantxo ere irentsi zuen Beiak. Ama, basoan, lanean ari zela, egurra biltzen jarraitzen zuen bitartean pentsatu zuen. Oi, ze gosea dudan, dagoeneko aitak, jarri behar zidan bazkaria. Ze arraroa. Jetxiko naiz, ea zerbait gertatu den, eta aitak ere pentsatu zuen. Ze arraroa. Barbantxok dagoeneko itzuli beharko zuen, eta ama menditik bera, eta aita mendian gora, eta ama menditik bera, eta aita mendian gora, elkartu egin ziren. Ui. Eta zer? No, zergatik ez didazu janari ekarri? Gaixorik sentitu naiz, ondo ezik sentitu naiz eta Barbantxo bidali dut. Baina Barbantxo ez da etorri, ez? Hemendik egongo da, dituko diogu. Barbantxo! Barbantxo
etzen inondik ageri. Barbantxo! Barbantxo, etzen agertzen. Barbantxo! Barbantxo! Baina mopatean, entzun zen. Hemen nago! Hemen nago! Non zaude? Hemen nago! Behiaren barruan nago! Aita, serio jarri zen eta esan zuen. Behiaren barruan? Eta nola aterako da? Ama barrezka hasi zen, nola aterako da? Behiak kaka egiten duenean, horrela aterako da. Eta noiz, behiak kaka egiten duenean, beraz ama eta aita, zai geratu ziren, ea, behiak noiz egingo zuen kaka. Eta batean, behiak egin zuen kaka, pum, atera zen disparatua, kaka horra. Eta kaka horren artean, Barbantxo atera zen, pipintzekin bezala hartu zuten, etxera eraman zuten, eta Barbantxo dutxatzen zen bitartean, abestu zuen. Lin Barbantxo naiz, zikin naiz, kontu zibili, da ez abandonin. Lin Barbantxo naiz, zikin naiz, kontu zibili, da ez abandonin. Eta garbi zegoenean, mailan eseri zen aita eta amarekin batera, eta afaldu zituzten, bakarriak, saltxitxak, urarekin batera. Eta orduz geroztik, elkarrekin afaltzen dutela, uste dut, eta bazkaltzen dutela, uste dut, eta gozaltzen dutela, uste dut, eta katu, ipuñau, egiako liburutegitik bukatu. Ez baduzue ezagutzen, zatozte, ze oso polita da. Liburutegiak itxasontzi pirata eta guztia dauka. Bueno, lagunak, muxo handi bat, besarkada bat, eta beste bat arte. Aio!